Beraz, eduki guzti hauek aurkezteko jardunaldi batzuk antolatu ditugu. Ba, ikusten dugulako Txirikorda ez dela beste etxe bizitza bat. Txirikordak ezaugarri bereziak dituen etxe bizitza bada, etxe bizitza komunitario bada, eta belaunaldi arteko etxe bizitza bada. Eta beraz, garrantzitsua iruditzen zitzaigun, berezkoak dituen ezaugarri eta izaera horretan sakontzea, hemen Euskal Herrian antzeko esperientzia batzuk, igual Txirikordak itxakoak ez, baina bai belaunaldi arteko tasuna lantzen duten esperientziak egon badaude, badaude bueno, etxe bizitza komunitario batzuk ere bai Euskal Herrian, bai Euskal Herritik kanpora, eta beraz, horiek ekarriko dituguna jendeak ikus dezan, bueno, zer diren, nola funtzionatzen duten, eta bueno, ez ba, eta baita ere noski jardunaldi hauetan Txirikordarekin lotutako eduki guztiak ere aurkeztuko ditugu. Eta bueno, enez gehiago luzatuko eta igual ba Mikel ni pasako dio hitza, ba berak aurkeztu ditzan, bueno, zein diren jardunaldi hauek, zer buru dituen eta zein den prestatu dugun egitaraua. Lehendabizi igual edukietan sartu baino lehen, aipatzearena, azkenean orain ekarri behar badugula jendia esperientziak usurbilera Euskal Herritik eta Aragotik ba, Txirikorda ere bai hainbat kanpoan egon izan dela horrelako hainbat foroetan, ez? Aipatzagatik batzuk Euskadiko Gazte Kontseiluak antolatutako jardunaldietan, hainbat herrietan emandako hitzaldietan eta Katalunian ere adibidez egon ginen Txirikordaren proiektuaz hitz egiten. Eta honek erakusten du pixka bat, nola olako proiektu batek eta Gurtzanek esaten zituen bi ezaugarri horiek izaera komunitarioa eta belaunaldi artekoa, ba nolabait interesa pizten duten, azkenean ikusten dugulako hainbat lekutan horrelakoak lantzen ari direla, izan etxe bizitzari lotutak edo ez. Eta jardunaldi hauekin azkenean bilatzen dena pixka bat da hori ere kanpoan ikasi dugun eta kanpoan egiten ari dena usurbilera ekartzia, azkenean esperientzia horiek Txirikorda oraindik ez da gauzatu bizitzeko gune bezala, ez? Baina badaude hainbat esperientzia Euskal Herrian eta kanpoan ere bai martxan daudenak eta iruditzen zitzaigun oso importante ikustea pixka bat nola funtzionatzen duten eta beraien bizi esperientzia kontatzia hortikan ikasteko, hortikan segurazki zalantzak sortuko direlako, galderak egin ahal izango direlako, eta zergatik ez gauza batzuk moldatu beharko direlako ere bai, hortikan ikasten dugunarekin. Orduan, jardunaldiak bi egunetan izango dira, iraiako 23an eta iraiako 24an, eta egun bakoitzak eduki bat izango du edo gai nagusi bat izango du Txirikordaren izaerari erreparatuz. Lehendabiziko eguna belaunaldi artekoen esperientziak izango dira, hemen ez gain beste sartuko etxe bizitza proiektuetan, baizik eta belaunaldi arteko tasun horretan, azkenean Txirikordaren ezaugarri oso garrantzitsua, oso berritzailea ere bai izango da pertsona gazteak eta adinekoak elkarrekin biziko direla, eta elkarbizitza hori nola ematen den, eta ze arazo egon daitezkeen, eta ze nolako potentzialidadeak dauden ere bai ezagutu nahi ditu, eta horrein bat esperientzia izango dira. Batzuk urteak gara matzatenak, eta beste batzuk beharriak, zer nik uste dut azken urteetan ba oso bogan dagoen gaia delako, eta nik uste dut hainbat esperientzia eta proiektu jartzen ari direlako hau bilatzen dutena. Akaso da askotan berritze puntua o berritasuna garai batean normalagoa zena, ez? Eta kaso honetan nik uste dut pixka bat ere bai hori ematen dela. Bi esperientzia jala lotuta daude, Matia Zaleak egitasmoa, hainbat proiektu dituzte, Matia Fundazioko kide bat izango da bertan, hainbat proiektu dituzte voluntarioak, voluntariotza sustatzen dutenak, eta beraien zer egin nagusi azkenean adinekoen zaintza baldin bada, ba hor nahi eta nahi ez, belaunaldi arteko tasun hori ematen da, eta esperientzia luzea dute horretan, ez? Orduan urteak daramatzan esperientzia bat izango dugu kasu honetan. Eta beste bat askoz berriagoa dena da hemen ondoan Hernanin martxan jartzen ari den zuzaintza proiektua.
udaletxeak sustatutakoa, baina herritarren implikazioa bilatzen duena bere hasieratik, eta horre ere bai, pertsona bakarra da ez hautatuan dauden pertsonak zaintzeko baino, akompainatzeko egitasmoa bada, eta helburu dutenak herritarrak, eta zergatik ganez bereziki gazteak, implikatzia auzo zaintza horretan, orduan pixkat zerbait berriagoa, baina beraien egitasmoa ere bai kontatuko digut, eta zer, segurazki kaso honetan, ja esoi itxirikorrarekin, baizik eta Usurbilen lantzen ari den zaintzako sistemaren prozesuarekin, zer ikusia izango duen proiektu izango da. Lehendabiziko egun hontakoa planteatzen da mailu formatoan, nahiz eta aukera izango duten bakoitza bere esperientzia kontatzeko, baina bilatuko dugu bai moderatzaile lanetan izango dena, bai herritarrak etortzen diren herritarrak aukera izateak galdetzeko, kezkak botatzeko, hausnarketak egiteko, nolabait hartu eman bat emateko, belaunaldi arteko tasun horrek nola funtzionatzen duen, nola funtzionatu dezaken hausnartzeko. Ez dut aipatu, baina lehenago, baina badu zer ikusi honekin, azkenean jardunaldi hauekin bilatzen dena, oza, jardunaldi hauek Usurbildarrentzako zuzendua dira, azkenean bilatzen dutenako dela txirikorra ezagutzera ematea, txirikorraren ezaguarri horien inguruan hausnartzea, eta nolabait interesa piztea proiektuan eta etorkizunean horrengo asteetan etorriko den izen emate horretan jendien informatu alizatea eta parte hartu alizatea, ez? Baina nik uste dut ere bai gaiak badaudela eta igual bereziki bigarren egunean kanpoko jendearen zako ere bai interesgarriak izango dira. Orduan nola bai trenei patzen duen kanpoan egon duarela txirikorran inguruan hitz egiten, oso proiek ere bai eskintzen dio pixkat gaien interesatua dagoen ari horrelako aukera bat. Eta hau bereziki larun batean, bitzaldi nagusi izango dira, akaso hirugarren bat, baina behin dikan ezin dugu guztiz esan, ez dagoelako konfirmatuta. Eta hemen bai, etxebizitza proiektu alternatiboetan nola bai, zentratuko gara. Bi esperientzia izango ditugu, bat oso gertukoa, Errenterikoa, gazteentzako etxebizitza komunitarioa, Usurbilgo kasuan bezala etxebizitza publiko bat da, bilatzen duena bertan bizi diren gazteak komunitate bat sortzea. Urtea batzuk daramana martxan funtzionatzen, eta ez daukana txirikordarekin konparatuta, belaunaldia partekotasunaren ezaugarri hori da. Udaletxeko Errenterik udaletxeko zinegotzia, etxebizitza zakuratzen den zinegotzia, eta Zabalduz Kooperatibako kide bat izango dira, Zabalduz Kooperatibak egiten baitu gaur egun bertako bide laguntza. Nola baiteko akompainamendu bat bertan bizi ditugu. Eta bestetik, Madrildik Entrepatios proiektua izango da, azken urteetan, bereziki Katalunian, eta baina estatuko leku desentetan, Euskal Herrian ere bai horrelako egitasmoak sortzen ari dira, etxebizitza kooperatibak sortzeko. Kooperatiba hauek erabilera lagapenean oinarritzen dira, kooperatibaren jabegoko etxebizitzak eraikitzen dituzte, eta bertan bizi direnak nolabait kooperatibako kide eta etxebizitzaren erabiltzaileak dira. Eredu diferentea da, ez dira etxebizitza publikoak, baina bai komunitarioak badira, azkenean bertan komunitatean bizi direlako, arkitektonikoki ere bai zerikusi handiak dituztelako, izango dutelako txirikordaren eraikina berarekin, nolabait pisu txikiak eta espazio komun konpartitu handiak, eta Madrilen orain dela urte batzu martxan jarritako ekimen bateko kide bat etorrikoa, Entrepatios ekimeneko partaidea izuzen. Beraiek hainbat etxebizitza kooperatiba proiektu dituzte, eta horietako batean martxan dago, eta ditzen zitzaigun oso interesgarria, lehen esan bezala, etortzia elkarbizitza horretan jada murgilduta dagoen pertsona bat, ez soilik egitasmoa duena, baizik eta behin ja elkarbizitzen ari direnean nola egiten den hori, ze arazo ematen diren, ze konponbideen, nola antolatzen diren. Orduan zentzu horretan ikuste dut ere oso aberasgarria eta oso interesgarria izan daitekeela txirikordarekin pentsatzen ari den gazte edo adineko pertsona batentzako.
Eta, bueno, baliteke beste eduki batzuk egotia, bai ostiralean, bai larun batean ere, baina konfirmatuak ez daudenez, ez ditugu aurreratuko, sorpresa bezala aurkeztuko ditugu, baina beti ere eskema hori belaunaldiko hartakotasuna eta izaera komunitarioa landuko dira egunez egun, eta gonbidatzea usurbildar guztiak bereziki interesatuak egon daitezkenak txirikorran bizitzen azken finean. Bueno, eta esan, ez da, eta nola baite txirikor da zerten berriro ere aurkezteko, bueno, ez etxe usuriko txirikordako erabiltzaile potentzial izan daitezken guztiei eskutiz bana igorri diegu, alegia 18-30 urte bitarteko gaztei eta 65 urtetik gorako pertsonei. Ia 2000 eskutitze bidali ditugu eta esan bezala, bueno, eskutitza horretan jardunaldi hauetan parte hartzeko gomita luzatzen diegu. Eta baita ere, bueno, ez, esku horri bat prestatu dugu, como karta de presentazio, zer dan txirikorda, eta baita ere, jardunaldien egitaragua. Gutunean ere adierazten zen, guretzako, bueno, ba, une honetan ere, garrantzitsua da, testeatzea, ez, zenbat personek izan dezaketen interesa txirikordarekiko, ez. Eta beraz, ez da izen emate ofizial bat, da testeo bat, baino baina orduan horretarako, bueno, jarri dugu udalaren webgunean usurbil.eus/txirikordan galdetegi moduko bat eta jendeari gonbita egiten diogu ere, bueno, galdetegi hori bete, ez, eta bueno, basan bezala jaso nahi dugulako informazio hori. Une honetan ez dakigu entzuten ditugu gauzak, badirudi, ez, ba bueno, ja jendeak eskutitza jaso ditula eta gaur udaletxean egon da mugimendua, egon dira deiak txirikordarekiko galdezka. Eta beraz, bueno, ez, ba, bueno, ba, testeo hori egiteko, ba, baliabide bat jarri dugu esan bezala galdetegi hori, eta, bueno, ba, medikan ere deia egin nahiko nuke, ba, horretan ari direnei, ba, deitzeko, ez. Eta gero esan, bueno, ba, jarruna diekin, ez dara ezerra amaitzen, esan nuke fase honen hasiera dela, eta seguraski azaroa aldera ere bestelako informazio eta formazio saio batzuk ere egingo ditugula, ba, esleipen prozesu hori hasi aurretik, ba, benetan garrantzia ematen diogulako txirikordan izen emango duten haiek oso ondo jabetuta izatea zer den txirikorda. Ez hemen aipatu den bezala txirikorda bada proiektu berritzaile bat, bada proiektu eraldatzaile bat, ikusten ari garen bezala bada ere proiektu inspiratzaile bat beste askorentzako, eta bueno, ba, proiektua arrakastatxua izateko komunitate hori ondo josi behar da, jendeak ondo barrenatu izan behar duen zer den txirikorda, eta beraz, bueno, ez, ba, denbora eman nahi diogu lanketa hori, eta bueno, horretara jarriko gara udazken egun honetan buru belarri, pues, bueno, pues, atorren urteko udaberri bueltan, ja, txirikordan bizi ikusi ahal izateko.